Agur, Errusika, suerte izan artista, oihukatu zuen zist-zistek zurrunbilo aireen oihartzuna bere atzetik utziz. Dena dela, alferrikakoa izan zen Carusoren sumindura. Errusika jauzi handiena eman behar zuela sartu baitzitzaion burutsuan, eta ez zirudien inork atzeratuko zuenik. Banoa, Caruso, utzi iezadazu nire bokazioari aukera ematen. Artista izan nahi dut, ahaleginean hil behar badut ere, ezta pentsatu ere. Baina une hartan, erakusleiho baten ondotik pasa ziren eta han zegoen ispilu bati begira geratu zen Caruso aho zabalik. Errusika dantza zebilen Carusoren betondoan. Hain mugimendu fin, trebe eta lirainak zituen, Carusori begiak lausotu ei zitzaizkion. Oh, maitea, zein ondo egiten duzun dantza, artista bat zara benetan. Errusika gelditu egin zen. Baietz ba, Caruso, Errusiara joaten lagundu behar didazu. Ez, ez, ez. Gainera, zer pentsatuko dute zure gurasoek? Nire gurasoek ez dute zerikusirik nire etorkizunarekin. Beraiek beren bizitza eta nik neurea. Nik dakidanez, Errusian hotz handia egiten du. Niri hotza bost axola zait. Dantza eginez berotuko naiz. Errusia oso oso urruti omen dago. Baina eltzo bat joan eta itzuli egin bada, ni ez naiz gutxiago izango, ezta? Caruso harriturik zegoen, arkako solutxoaren fundamentu grinatsua ikustean baina hala ere, azken ahaleginak egin nahian, arkakusolutxoaren bihotza ziztatzen saiatu zen.